Neurriak. Nire oina, nire anaiarena baino handiagoa da. Zoan, neurri guztietako animaliak daude. Jertxe hau, ez da nire neurrikoa. Baloia besapean dauka nire lagunaketanik, berdin neurtzen dugu. Gure txakurra baino altuagoa naiz ni. Erabili ezazu, metroa, nahi dituzun gauza guztiak zentimetrotan neurtzeko. Zure besoak, hankak, liburuak, zure txakurraren isatsa, zure oheko burukoa. Baina badaude, metroarekin neurtu ezin direnak. Adibidez, usaina, udaberria. Ezin da neurtu metroarekin, eguzkia, edo beroa, edo uda. Ezin da neurtu metroarekin, euria, edo haizea. Ez da udazkena ere. Ez da elur malutak, hotza, eta metroarekin ere ezin da neurtu negua.